martxoko zuzendutura. Lehenengo puntuarekin hasiko gara, alkatetza dekretuen kontrola. Inork bat dugu zerbait galdetzeko, zerbait argitu beharra? Ni bai. Eunda emeretzi batera, 2006ko martxoa bagikoa, eta behatzi egiten dutamos behere bide publikoa erabiltzeko baimena. Baimena hori da batzordea daipatu dut, zer bidetaz? Urrateratzeko baimena da, hori bai? Baina ez dakit zehazki zein leku. Ez den, batzen. Jartzen du baimen... Galdetuko dugu zein edan eta emango dizugu erantzun hori. Bai, gehi bat hori baldin bada ere, pixka batzordean komentatu zanaren inguruko jarraipenek joaz. Eta gero, azkena zerrela, edo da berrogei garrela, udaleko informaziorako barne sistema urte galdetu nula, ez dagoratzen zer da. Ikusten dara kontrola egiteko sistema bat, ez da inekin, zareteke barne sistema IIS. Eta hori da Jesusen ez da egin dago. Baina ez moda barne kontrola, ez dira. Beratuta daudela, erakunde organismo bakoitzaren gobernu organek esango duen sistema arduradun bat, hau da informazio barne sistema bat. Eta hor izendatzen da, debakudareko arduraduna. Zer da, fitxajeari lotuta? Ez, kanpoko agian izan daitezke salaketak edo canal de denuncias da. Bai. Plataforma Segura y Confidencial implementada en entidades públicas y privadas de Euskadi. Permite comunicar irregularidades, acciones u omisiones graves o muy graves, protegiendo al informante y cumpliendo con la normativa europea y la Ley 2/2023 de protección. Nivel interno, hau da, bide batek arazo bat, zabainketa jartzeko Jesusen. Oso, canal de denuncias hori. Bigarren puntura pasako da. Onartzea da dagokio, herriko gunea egoituetan ibilgailuak aparkatzean jabego publikoa erabili eta aprobetxatzeari buruzko ordenantzaren aldaketa. 2008ko martxoaren 16an egindakoiko antolakuntza batzordeko bileran, gai hauen lanuzan eta hori ditzen mantzitzaion, nik aldaketa aipaturiko dituzke zeintzuk dira aldaketa horiek. Eta ordenantza 2008ko urtarriaren 12an argitaratu zuen gaur, eta 6 aldaketa egiten zaizkio dakark eguna 6 aldaketa dira. Batetik, hirugarren artikuluan, sektoreak aipatzen diren horretan, lehenengo sektoreak desakatu dutela. Eta bigarren sektoreetan aurrera zenbakitzen dira orain sektoreak. Eta hirugarren artikulu horretan bertan, 7. sektorean, herriko aldezarra da, 7. sektore hori, eta aldezarrari referentzia egiten dio, eta gurutze kalea baltazan bertan txertatzea, gurutze kalea ere txertatu da gero. Hirugarren aldaketa izango ditzake, laugarren artikuluan, eta ondorengo eta ere, eta aipatzen dau, 5,5 metroko luzera edo luzeagoak diren ibilgailuak edo ibilgailu taldeak debekatuta daukatela aparkatzea, urte osoan, aparkatzea. Ez horretzan oso garri gelditzen zertzan debekatutaz dukatena eta aparkatzea da debekatuta gelditzen da. Laugarren artikuluan, 5 puntu bat, laugarren aldaketa, 5 puntu bat artikuluan, bigarren sektorean, txandakako aparkaldi eremuan, aparkaldiaren lehen ordua doainik izango da, hori da aldaketa. Inez ere bezala 3 orduko aparkaleku aukera izango da, baina lehen ordua doainik. 5. aldaketa da, bigarren artikuluan bat puntuan, gaitako txartela gunta eskuratu alizateko, txartela jorkitzen denunean ezingo da zorrik izan debaku udalarekin. Eta udalarekin zorra izan ezkero, berekintzesuan zorra genetzat zehazten debaku udalarekin izan. Eta ulertzen zen, aldundiarekin, edo foru aldundiarekin, edo bestelakoekin salai izan zetekela zorra, beste eztabetu batzukin eta da, ez debaku udalarekin zorra bari daukazu, ez zaizu mango. Eta azkenengo aldaketa da, 4. artikuluan, zigorrak eta arabide neurriak zehazten dituen puntuaren 6. atalean,
ibilgailuen ibilbetzeak edo eta bide publikotik kendu eta gordailuan egoteari dagokion tasa ordenantza fiskaletan ezarritakoa izango da. Ditugu lerota ordenantza markatzen zenbat zen prezioa eta ordenantza fiskaletan aldiz urtero eguneratzen denez, referentzia egiten dio urteko ordenantza fiskaletan. Horiek dira egitzeizkion aldaketa. Beraz, ez dakit niok badot askabait esateko, honen inguruan, eta bestela guztara basako, Beraz, errepugune arautuetan, ibilgailuak aparkatzean jabego publikoa erabili edo aprobetxatzeari buruzko ordenantzaren aldaketa onartzearen aldeko bozkak. Jarritzen dugu aritzez da? Bale, hau batez. Hirugarren puntua, onartzea alaba dagokio Debako udaleko lehenengo kreditu aldaketa. 2006ko martxoaren 16an egindako antolakuntza batzordeko ohiko bilerara eman genuen kreditu aldaketa hau, gastua izango litzateke paseo estaliaren bigarren faseari aurre egiteko, 254.000 euroko kreditu aldaketa, altxortegitik egingo dana. Hemen aipatu nahiko duke, bigarren fase hori aurre egiteko udaleak 189.000 euroko diru laguntza eman zigula 3 urtetan zehar nahiko dana, eta bestalde batetik, Madriko ministeriori 2% kultural diru laguntza ere eskatu diogula, ez dakik oraindik argo ministerik ez da irudizi, handik gehienez ere 50.000 euroko diru laguntza ditxuko ditzaitik hori uste dago. Hala ere, gaur hona dakarkiguna da, 254.000 euroko kreditu aldaketa paseo estaliaren bigarren faseari ekimen izateko. Irizpena baiezko horrek eskaso zuen onarpena, eta gaur hori berriro ere oneditzea batera etorrela. Duan, bostara pasako zuzenean. Debako udaleko lehenengo kreditu aldaketaren onarpenaren baiezko botuak. Hau batez. Laugarren puntua, onartzea alaba dagokio Deba gune tentsionatua izendatzeko eskaera erregistratzea. Horrekin hasi horretik esan nahiko duke daukagun irizpenean bertaratutako erartean ez dela Isidro Aristi aipatzen, eta Isidro Aristi ere egun horretako lurraldetasun batzordean egontzea. Beraz, bertaratutako artean bere izena jaso beharko genuke, hori hasteko. Eta gero esan, lurraldetasun batzordean, martxoaren 18an egindako ohiko bileran, emantzitzaien irizpena izan zela, eremu tentsionatuak, diagnostikoa, justifikazio memoria eta ekintza plana onartzea eta Eusko Jaurlaritzari bideratzea, Deba gune tentsionatua izendatua izan egin. Aurkeztutako dokumentuak aztertu genituen eta adostu genuena izan zen, daukagun dokumentazioa bere horretan dagoen bezala Eusko Jaurlaritzara bideratzea ahalik eta azkarren, baina ekintza planak aldaketaren batzuk izan ditzakeela ere horre ikusi genuen, eta horiek guztiak lurraldetasun batzordetan edo bestelako bileretan aztertuko ditugula eta guztien adostasunarekin aurrera egingo dugula. Hori da adostutakoa, eta hori da gaur hemen ere hartuko dugun konpromisoa. Beraz, eremu tentsionatuak, diagnostikoa, justifikazioa, memoria eta ekintza plana onartu eta Eusko Jaurlaritzan erregistratzea eremu tentsionatuen deklarazioa eskatuz, horren aldeko bozkak, hau ez. Bosgarren puntua, Anton Garri Berestibar, EAJ-PNV udaltaldeko zinegotziaren karguari uko egitearen berri hartzea, honen berri ematea da. Antonek martxoaren 11an bere kargoa uzteko eskaera egin dio udalbatzara honi, osasun kontuak direla eta karguari bera lekuruke bezala erantzun ezin dionez, usteko eskaera egiten du, eta onartu. Honen berri egitea da, bere prozedura izango du, eta prozedura hori martxan jarriko dugu. Nik bai eskerak eman dizkizut, Anton, udalaren izenean, eta udalarriaren izenean ere bai, ia urte hauetan egindako lanagatik, zure ardura izan da obrak eta zerbitzuen ardura izatea, eta Debabarrenako mankomunitatean ere Debako udalaren ordezkari izan zera. Eta eskerak eman dizkizut, nik neure izenean ere, gure alderdiko kide izan da, gainetako lan guztiagatik, eta berzen eskerrik asko. Nik hildo
aldetik berdin eskerrak ematea, ez dela agintaldia dian erabaki erreza izaten, konpromiso bat hartutakoan, eta gure babes osoa erarazten dizugula zentzu horretan. Azken puntura pasako gara, eta azken puntua eskari eta galderak dira. Ez dakit inor badukan eskaririk, galderarik. Nik aipamen ditut. Batetik korrikari dagokiona. Atzo korrika Enlarosa gure herritikan, eta hori komentatu gendun, bere momentua antolaketa kontutan bat bera egon ziala, eta uste dut neonek pertsonalki, bat aldiz egin bezalako alkatearekin eta neurriaino zinegotziekin, nire prestutasuna, dela ziretela oro, dana argi eta elkarlanean egiteko. Adostua gendun testigua nola hartuko zan eta bat, ze puntutan eta hori hitz egin daren orkan, eta gainera korrika batzorretan hitz egin zan, hori taldeka egin gozala, kilometro hori 2 zatitan, eta gure zatia gu 3 eragileon artean ez, bako EAJ-PNV, debatentziako Euskal Herria Bildu, eta debako udala. Eta debako udalaren kasuan, adostu denun baita ere, langileek eramango zutela, eta ondoren zu, eta elkateak, eta hori, ondo ikusten egun. Kontu izan zen, niri onkitu zitzaidan EH Bilduren izenean lekukoa eramatea, eta gutxiko zenuten iruditan, txikiriak bat nire gainean, eta pixarkezkakin, pixarko berago jarri ditzan, eta junitzan, danak elkarrekin gindua zenez, debako udala EAJ eta EH Bildu, bertan nintzen. Eta jatu ginean geure lekuko hartu behar lekura, zitzaidan eman. Horri ez diot zeharik jartzen borondate txarrakin indako kontua izan zen. Kontua izan zen, nire aurrean dukan zinegotziari bizkarraikutu niola, kultura zinegotziari, eta begiratu ziten, eta ez ziten kasurik egin. Eta orduan, nire bikotea ere bertan zegoela, eta bera pixkat animatuago, ahotza altzatu zuen, eta orduan giratu zen handima, eta testigua eman ziten. Baina, hori gutxi ez, eta gainera hori giratu ziten, oiuka, eskatu da, hau da, jabala pixkat, testigua eskatzen egon behar da, hainbeste alditan, ni neu, zeuekin, hau dana koordinatzen egon izenean, neko egoera deserosoa iritu zitzaitela, eta iritu zitzat, gauza horietan, okila regula, detaile gehiago. Behin da berriro aipatu ditu detaile hauek nola dian, iritu zait, errenak gaudela beti hanka beretika, eta aipamen hori egin nahi dizuen. Horretaz aparte, lekukoaz aparte, komunikazioatik dagokionean, inoiz aipatu dugu baita, ez geha sartzen egin, ez genean alkatetzak erabakitzen du udalaren komunikazioa nola bideratu, baina debako udala ez da bakarrikan debako alkatea. Kilometro hortan, ina danak, ez dut eskatzen protagonismo berezirik, badakit EH Bildu, ez da zenbat arazkitan egongo beran agintaldi honetan zuekin batera zuego biratuta, igual batean edo holako zehoz izango dela, baina deigarri iritze zaigu langileak agertzen diala ondoan zimarako, baina bakarrikan daude udalaren publikazioan lau edo bost argazki baldin badaude lekukoa eramaten bakarrikan zeu iztatzea da. Uste dut, udala lanenean eta herritar guztien ordezkari gehanenean, gu ere udala ordezkatzen dugunean eta errepikatu duko den berriro, boska gehien jaso ditu alderdia gehanenean baita ere, hor egotea ere dagokigula. Zeuen erabakia da, zuek erabakiko dezue, zelako komunikazioa ematen dezuen udalaren partetik, baina guk ez dugu partekatzen eta iritze zegu ondo dagoela alkatearen irudia indartzea, alkatea da, zuzera, gure guztion ordezkaria beste erakunde batzutan, herrian aurrean,
baina iritzeza gauza egin behar diala, eta benetan oinarri demokratikotan oinarritzen badin bera, ez da estabidea dagoen errealidade bat, baizik eta ikusarazi behar da, eta udalagileek eraman zuten lekukoa, eta ez da argazki bat bera ere udalagileena. Hortaz, iritzezat hori aldatu indarko zenutela, eta begirune gehiago eduki udalagile eta bestelako ordezkari politiko. Hori korrikain duz. Osotan egin. Eta bigarrena, hirigintza sailaren berrantolaketari dagokionean, eren ere pena adieraztea. Bilera bat edukiren du, pasada egunean, egia da, bilera horretarako bat jarri gendunean, adostu gendula, teknikariak emozioala, hirigintza saileko langileak ere, eta nire sorpresarako arainatu nitzarean ez egon teknikari bat ere ez, bozera maien batzorde bat zitudin. Baina, azaldu zitzaiten, kasu baten teknikarietako bat zergatik ez egon, urgentzia bat gertatu zen, eta erabatu lergarria iruditzen zen. Horrarte ondo, eta bileran aipatutakoa ere ondo. Kontua da, eta hori da bat ere gustoko ikusten ez detena, eta batzutan sentitzen detela tendentzat hartzen nauzuela, eta nire sentsazioa da, ez parra egin nire sentsazioak aipatzen baldin baitut, zenereak dira. Nik ez diak parra egin zure inolako aipameni. Nire sentsazioa da tendentzat hartzen nauzuela batzutan, eta gure taldea baita ere, eta ordezkatzen dugun guztia. Egiten dugun esfortzuekin, zeuekin diskrezioan, eta gai delikatunetan, benetan lan politiko serio bat diteko. Eta esan dut zergatikan esaten deten tentel bezala sentitzen izela. Zer nahi dela. Jakin dut, kasualidadez, gainera. Langilei adierazi zenietela, etziala bileran etorreko, eta ondoren itzingo zenutela haiekin. Hori ez da, gurekin adostu zenutela. Hori batetik. Eta hori horrela izan da, ondoren bere jakin dugu, jakinera zizitzaila ez dakiten bilera egiten duten, edo jakinera zaten batela nazi, edo pixkat nola izango zen. Baina, nik errealidade hau ikusita, eta orain arteko gure borondatea, bere bitartez dalako ene handi baten, baina gurea da, kolektiboa da. Desbinkulatu egiten gehala erabakiak horrela hartzeaz, hau da, ardura osoa, komunikazioekin bezala, beste detaile zartan horiekin bezala, zeuen eskubiatzen da, erantzukizun osoa, nik ez dut hortaz ezare jakin nahi, nik ez dut horretan parte hartu nahi, hau da, ni prest nago, debako udalak, alik eta baliabide txukunenak eukitzea, prest nago, nire argudio guztiak inkluso kontraesankorrak dianean askotan politikoki eta alderdien dinamikan baitan sortzen dian tiramidea horien baitan, da sumetzen ditut kontraesan pila bat, zuen posizio ulertzeko, zuen egoera, zuek hartzen nahi zaten erabakiek hartzeko, baina gero konturatzen naiz, atzetikan beste modu batea jokatzen dezutela, eta hori ez da bat ere zintzoa. Ez da bat ere zintzoa nirekiko pertsonalki eta politikoki ere deitura gari egitze zen. Hortaz, jakin dezazuela, esaten da betzela informalmente, aiak bideoz zeuek ikusi nola hartzen dituzuen zeuen erabakiak. Baina gurekin horrela jokatzeko eskontatu. Guk inoiz ditzaitugu zutentzilezat hartu izan eta ez dugu ustetzen gazteranik, ez du eta zure taldeko ino, hori osoan ere ditzen dut. Eskertzen izu. Beste askotan esan izan bezala ere, zu nik eta nire talde guztiak errespetatzen zaitugu, nahiz eta gure desberdintasunak izan, errespetatzen zaitugu, eta nik berez errespetatzen zaitu dire, sinitsi edo ez, eta horrela da. Eta nire nuke hau argi gilitza mundu guztiaren aurrean. Esan desu langilek adera zitzaiela etzilera bilera etorreko, hau ez horrela. Guk hitz egin genuen arkitektu pare jaldetako batekin, berak esan zigun bilera bat zeukala, ordu horretan. Eta guk lehenengo bilera karekin zuekin egin eta bere beharra bagenu berari deitzeko. Eta uste esan genizkoa bileraren hasiera baita ere. Bai, uste
uste da baietz. Hona berdin da, ez gara ziko baietz. Baina, ez ziniaten hori esan zenuen, gainera aipatu zenuen idazkaritzako administrazio lokalko teknikari bat zan, esan zenuen, eta ebaten eso etortzea esango diogu. Ez arkitektua zan, nik esaten izuna. Bidera bat zeukan, bai, eta esan genion, lehenengo zurekin egin da, deituko geniola. Gero bidera beste bide batetan deitu egun diatzo hori urretu zanez, anereko ditugina, egingo genitula bidera gehiago, eta haustuko genitula besta gozantzik ere. Eta hori arkitu bestetik anez. Eta gainerako iritziak edo guzteak edo zera, horren nizkizut eta jasotara ditzen dira. Nik amaitzeko eskertu nahiko nuke zure hitzak ondo hartzen ditut, baina benetan esango izuet. Errespetua hitzekin noski, baina gehien batek hitzekin demostratzen da. Nerekiko eta talde osoaren izenean komentatzen baldin daizu, mugak jarri beharko genizkioke nerekiko dauden keinu satanez berdinei, horrelako egoerei, eta esatea errespetu osoa dezuela hori behar da erakutsi. Eta gauza horrek ez dute erakusten. Beste hainbat gertakari hemen eman dianak eta beste egoera batzutan ez dute hori erakusten. Hortaz, saiatu naiz alik eta modu txukunenean hau azaltzen, baita ere aurreko puntuan hau azaltzen, laizter zinegotzea izango da hola erizeka intzitenak, hemen dagoen kultura zinegotzeak begira kentzen dit udaletxean, kalean, hemen egoera hori eukik genugetikan, aurpegiratu zitela keatara mizkatxorroz, eta exigitu behar izan izun zuri, barkamen eskatzeko ez zuelako nahi eta guztikan, ena agurtzen begira txarra jaso zitut eta begira dakentzea. Hori baldin bada, ordezkari publiko baten, nire herriko kultura zinegotzien jarrera, Bildukekiko, bozera maiarekiko, eta alkate horiarekiko baita ere, errespetu handi ez da, eta zure taldeko kidea da, eta udal honetako zinegotzia da hortaz. Doazen benetan, errespetua nahi baldin badugu maitailean jarri, errespetua egikaritzera. Eta ez esatera, errespetatu behar degula elkar, edo errespetatzen degula elkar. Doazen, errespetatzera benetan. Besterik badago? Ez esan esko. Bueno, besterik ez badago. Bukaera emango diogu martxoko udalbatzari, eta apirilean ikusko dugu martxoa. Eskerrik asko.